Kaixo, ongi etorri leku baten bila podcastera. Ikusiko duzen moduan, gaurko atala berezi izango da, azalduko dugu zergatik, baina egia da, normalean Euskal Herriko emakume musikari batekin esertzen naizela, baina gaurkoan bakarrik nago, eta pixka bat izango da zuetan ere arteko elkarrizketa moduko bat. Normalean, Euskal Herriko musika industrian emakumek bizi dituzten errealitateak, egoerak eta bizipenak ikusten ditugu, entzuten ditugu, beraien ahotatik, baina gaurkoan ez dugu gonbidaturik izango, izan ere gaurkoan atzera begiratuko dugu eta denboraldi guztiari begiratuko diogu. Duela hilabete batzuk podcast hau galdera batekin hasi zen. Zein da Euskal Herriko emakume musikariek musikaren industrian daukaten lekua? Ordutik, 14 emakume igaro dira mikrofono hauetatik. Eire Maia, Josune Freire, Ainhoa Vitoria, Alai, Eneritza Oblestia, Ane Negeruela, Lider Nando, Sara Zozaia, Janire Arantzabe, Garaziz Naola, Eider Saez, Sara Zurza, Leire Leturia eta Maria Molategi. Bakoitzak bere ahotsa, bere presentzia eta bere ikuspegia eskaini digu mikrofono hauetan, eta ahots guzti horiek entzun ondoren uste dut gai garela behintzat ondorio batzuk ateratzeko baini eta bai entzuleak ere. Eta ez dugu bakarrik hausnartuko, galdera bati erantzuten ere saiatuko gara. Aurkitu aldugu lekua. Esango nuke denboraldi honetan zehar hainbat hausnarketa egin ditudala, baita gauzak ikasi ere, baina lehenengo hausnarketekin joango gara, eta pixka bat 3 bloke ezberdinetan banatu ditut hausnarketak. Lehenengoa izango litzateke talentua badagoela, baina oztopoak ere handiak direla. Izan ere, elkarrizketa guztietan oso argi geratu zaidan gauzat izan da, nik behintzat emakumeen talentua ez dudala inondik inora ere zalantzan jartzen. Ikusten dugu musikariek, ekoizleek, kazetariek, kudeatzaileek, hau da musikaren industrian dabiltzan emakume guztiek kalitate handia dutela, baina askotan oztopo asko jartzen zaizkiela. Eta ia guztiek, hemendik pasa diren ia emakume guztiek aipatzen duten gauza amankomuna bada, bidea ez dela denentzat berdina. Argi ikusi dugu batzuetan estereotipoengatik izan daitekeela, beste batzuetan ikusgarritasun faltagatik ere izan daiteke, genero ezberdin bat joratzen duzulako edo zure lana ez delako horren beste iritsi ez publikora ez musikaren industriara, baina askotan egia da emakume hutsa izateagatik bakarrik aurre iritziak sortzen direla. Eta egia da bloke honetan antera dudan ondorietako bat izan dela, arazoa ez dela emakumeak falta direla, eta hori uste dut podcastean zehar oso argi geratu den zerbait izan dela. Arazoa da askotan espazioa, aukera edo aitortza bera ez dela ematen. Podcast honetatik atera dudan bigarren hausnarketa nahiko potolo bat esango nuke dela erreferentena eta sareak funtsezkoak direla Euskal Herriko emakumeentzat industriaren barruan. Bada beste ideia oso indartsu bat erreferentena askotan aipatu den gai bat da atal guztietan zehar, ze azkenean gonbidatu askok kontatu digute beraiek gazteagoak zirenean emakume referente gutxi zeuzkatela edo ez zirela horren beste egia da ere aipatu digutela iritsi direla dauden tokira aurretik beste behen launaldiek, beste emakumeek ere lan hori egin dutelako, baina erreferenteak falta izan dira, naiz eta gaur egun gehiago dauden. Eta emakume gutxi ikuste zaituztela ere aipatu digute oholtzetan edo musika industriako beste hainbat alor ezberdinetan. Belaunaldi berrien kontua eta aipatzen zinun. Ikusten dela ez, dutela indar hori aldaketak iteko, baina talde berriek elukete alakorik egingo aurreko artistek espazien animatuko holtza, ez dakit. Eskakorratzenaz Joko Nanzunek nola gora aipatzen zauen Ines Osinaga, beretako erreferente izan zalako, eta Inesek berak askotan esan dago ez, bere espazioetan eta espazio musikaletan eta kontzertuetan tolan nola partekatu behar izan dauen gizonekin, eta momentu batzutan ez ziela espazio seguruak, ez? Bera etzala eroso sentitzen, eta orduan, Inesek pauso hori eman izanagatik beste batzuk ere animatu die, ez? Orduan hori interesgarri iruditzen jat, eta eurak danak bateratuta, hau da neskak. Neskak eta ez neskak bakarrik, ze neskak asterisko horrekin, Horrek ere erakusten digu ikusgarritasunak zer nolako garrantzia daukan. Azkenean ume batek oholtza baten gainean ikuste balin badu emakume bat dagoela, berak ere senti dezake berak horregoterik badaukala, aukera horiek dituela, eta uste dut nik Leire Leturiaren kasuan ere aipatzen nuen moduan, nik lanei esker erabaki nuen
musikaren industrian sartzea, eta baneukala aukera musikaren industria horretan frontwoman bat izateko. Beraz, esango nuke erreferenten gaia badela oso gai garrantzitsua. Eta erreferentekin batera, beste gauza bat oso argi geratu zaidana izan da, emakumeentzako sare bat behar dela. Saretu behar direla eta babestu behar direla beraien artean. Askotan aipatu dugu emakumeak leian jartzen dituela bai industriak eta baita publikoak ere. Eta oso garrantzitsua da beraientzat babes hori izatea bai elkarren artean, bai publikoaren aldetik, bai industriaren aldetik ere. Eta babesak azkenean bideak irekitzen dizkietela ere beraiei, gauzak egiteko jarraitzeko, aurrera joateko, eta horrek ere beraiek esan duten moduan bideak irekitzen dizkie eta musikaren munduan erosoago sentitzen dira. Eta atera dudan 3. hausnarketa, bada podcast honin pixkat mine egiten diona, baina hala ere orain azalduko dut ez diote izen aldatuko. Eta argi geratu zaidan gauzetako bat izan da, lekua ez dela aurkitzen, baizik eta eraiki egin behar dela. Hau ez dakit guztiz horrela den, baina egia da gaur egungo errealitatea ikusita, emakumeen errealitatea ikusita, ikusten dugula leku bat eraikitzen ari direla, bilatzen dabiltzala, baina ez dutela aurkitu oraindik. Azkenean podcast honen izena leku baten bila da, eta izena ez diot aldatuko, horrela sortu zelako eta horrela jarraituko duelako, baina egia da hasieran bai sentitzen nuela ia galduta zegoen leku baten bila genbiltzala, edo leku hori nahiko borroso ikusten genuela, ez zegoela oso definituta, baina esango nuke denboraldi honek beste ondorio batera eraman barau hori izan dela, ez? Leku bat bilatzen gabiltzala, baina batez ere leku bat eraikitzen ari garela, esango nuke lekua badela Euskal Herrian emakume musikariek daukatena, baina behin hor kokatuta leku bat eraikitzen ari direla beraien tokia izateko eta beraien espazio seguruak izateko. Eta esango nuke horretorri dela nire hausnarketa nagusietako bat. Agian lekua ez da aurkitzen den zerbait, agian lekua eraikitzen den zerbait da. Esango nuke denboraldi honetan zehar ikusi eta entzun dugula, Garazi Esnaolak aipatuta, Leire Leturiak, Eider Saezek, Maria Molategik esan digute, kontatu digute, ideia hori eta leku bat eraikitzen dabiltzala. Batzu gainera aipatu digute lekua ez dutela bilatu eta ez dutela bilatu nahi ere beraien bizitza estiloak horrela direlako, baina denek aman komunean zuten zerbait izan da leku bat eraiki egin nahi dutela, eta gainera ez daukatela oso argi lekuaren ideia bera ere. Jo, duda pila sartze zaizkit, leku kontzeptuakin ere, leku, espazio, edo begirada inkluso, ez? Bai. Zeren, eske iruditzen zait emakume batek, lekua beti izan dugu, ez dakit espazioa gurea zen, baina agian begirada, ez? Bai. Begirada gehiago izan da objektu modura eta ez subjektu modura, produktu modura. Ez? Orduan ez dakit, igual galdera horri erantzuten eguneko egun baten, zeren, eta aldi berean bai ez igual leku bat litzateke aparte de segurua, ez? Bilatzen degula guztiok. Bai. Batez ere espazio bat nun ez garen objektu sentituko edo izango baizik eta subjektu izateko eskubidea. Nolakoa izan berko luken leku horrek, ez? Piskat hori pentsatzera edo eramaten nau. Eta etortzen zaizkit ideia pila bat burura, Baina izan berko luke leku seguru bat, berdintasuna bermatzen duena, espazio feminista bat, jarrera matxistarik ez dagoen leku bat, patriarkatu asistitzen ez den leku bat, eta horien atzetik datozen ideia guzti horiek bermatzen dituen leku bat, ez? Gaur egun ez dagoena. Netzat leku bat eukitzia da, behintzate inguratzegean pertsona horiekin, sare bat eukitzia, gertatzen zaizkigun egoera horien aurren estrategiak da sortzeko, eta jendiak iteula lekua. Bidian jende asko topatu deu, behai esker bidia egiteko aukera auki deula. Osa, hasieran hori ez genuen inorrez hautzen, o igual espazio bat da jute ginean, eta espazio hori seguru biakatze zuena jendia izan da betire bai. Eta como pertsona konkretuak etortza eskite bai, haino espazio horiek iruzet hori jendiak iteula eta komunitateak iteula. Eta oso garrantzitsua la sare bat eukitzia leku bat bilatu balizateko. Nik uste leku bat bilatu baino eraikitzen goazela, eta
Eta niretzat bada eroso nagon jendarte batekin lan egitea, gaina horre gero zuertez guk egiten dugun edo sortzen dugun hori entzule talde jator baten gana ere iristen bada, niretzako ja hori bada leku bat topatzea, baina uste eraiki egiten dela bilatu baino gehiago. Leku bat eraikiten. Bai, gauzaien atzetik eta batzutan lan batzuk ikusten diala, baina atzetik ere lan asko daula, bai taldea eraikitzen, ensaiatzen, batita besteari laguntzen, sortzen, eta zakit, gauza batzuk igual beti azalean gelitzen dira, baina bestea atzeko asko ez dira ikusten. Eta igual gero hor fokupean gaudenean badirudi, topatu degula leku hori bezala, baina askotan, bai urte askotako, baina egun askotako lana eta ordu asko daude atzean. Aukera, ez? Osea, igual, oain arte, emakumeak ez du izan aukera, anbito askotan ez dielako utzi. Ez du izan nahian, ez dut ez da pentsature igual egin zitekenik, ez? Beraiek beste rol batzuk hartu dituzten normaltzat bezala, edo hartu izan zituzten, bere garaien, eta nik uste ez zuela ez da pentsatzen beste toki bat zeola behintzat eta esitu zitekenik. Niretzako idealki izango litzake musikaren bueltan daun dena eta eszena leku bizigarriago bat izatea idealki igual hori, eta liberen pixkat sentitzet musikan leku propio baten bilaketa badala pixkat maila pertsonalean edo bizitzan ere bai askotan bilatu izan deten hori orain bilatzen detela hemen, ez? Eta pixkat sentitzet patroiak ere bai askotan errepikatzen diela eta musikan ere bai bizitza pertsonalean askotan pasatzen zaizkizun edo pasatzen zaizkigun gauzak daudela eta batzutan bada berriz ere hemen, ez? Pixkat abia puntu berdinean eta gauza berdinak jasotzen askotan, eta gero ustez propio hitzak igual iradokitzen dula, ez dakit edo lotzen dut nik baita batzutan eta ustez orokorren igual lotzen dugula zerbait individuala balitzu bezala, eta nik sentitzet eta musikaren bueltan nabien hontan sentituet gero eta gehiago azkeneko urteetan leku propio bat izateko superimportantea dela kolektibotasuna. Niretzako hori izango litzateke beharrezkoa, eta da beharrezkoa, baina baita ere da zaie, eta iruditzen zait olako konbersaziok uki beharra izatek demostratzen dola benetan zaila dela, ez? Podcast hau bestela elitzeke existituko, eta zorionez existitzen da egungo egoera dana dalako, baina iruditzen zait hori, emakumeko handik aigala gure leku hori bilatzen baino, aldarrikatzen, saiatzen, eta nik uste pausok ere eman diela, ez da dena negatiboa, eta ezin gai izan katastrofistak, baino oraindik asko dago egiteko, eta hortan gaude, eta zorionez geroz eta gehiago gea, orduan alde hortatik ondo gabil. Denboraldi honetan ikusi eta entzun dugun moduan, Garaziz Naola, Leire Leturia, Eider Esaez edo Maria Molategik kontatutakoak esan dugun ideia hori indartzen dute. Lekuak ez dira, lekuak edo espazioak ez dira bakarrik irikitzen. Aurretik lan bat dago, emakume musikariak bai aurretik eta bai gaur egun ere egunero jarraitzen dute leku hoiek irekitzen, leku hoiek babes eremu bilakatzen, eta azkenean denen artean ari dira ere leku bat eraikitzen eta leku bat bilatzen. Baina behin hausnarketak alde batera utzita, galdera bati erantzun nahi nion. Izan ere, podcasta hasi nuenean, kazetaritzako proiektu gisa hasi nuen, kazetaritako ikasle nintzela hasi nintzen podcast honekin, nik galdera bat neukan buruan, eta erantzunak bilatu nahi nituen. Baina egia esan, denboraldi honi esker konturatu naiz, eta denboraldi honek batez ere erakutsi didana izan da entzuten. Aurrean daukadan pertsona hori entzuten, esateko duen hori entzuten, eta behin entzunda hortik hausnartzen, eta nik nituen galdera horiek erantzuten saiatzen, baina lehenik eta behin beraien bizipenak, oztopoak eta errealitateak entzunda. Egia da, ni banaizela oso horrelakoa, zerbait egiten dudan bakoitzean nire guruari beti galdetzen diot. Hau egin ondoren, zer ikasi duzu? Beraz uste dut ere tokatzen zela lehenengo denboraldi honi itxiera bat emateko nire buruari galdetzea, zer ikasi dudan leku baten bila egin ostean. Esango nuke elkarrizketa bakoitzaren ostean hausnartu dudala gauza askori buruz, baina batez ere zer nolako
errealitate ezberdinak bizi dituen bakoitzak 14 emakume pasa dira eta 14 errealitate oso ezberdin dira, naiz eta denak industria baten bueltan ibili, ez? Holtza gainekoak, estudio barruan daudenak, holtza atzean daudenak, kudeatzaileak, gauzak autogestionatzen dituztenak, ama izan direnak, milaka errealitate ezberdin daude, milaka errealitate ikusi ditugu, baina egia da aldi berean denek zerbait partekatzen dutela, eta da musika industriaren bueltan dabiltzala, emakumeak direla, musika egiteko beharra daukatela, baina aldi berean oztopo asko dituztela. Eta egia da podcast hau hasi nuenean, lehen aipatu dudan bezala, galdera bat neukan eta erantzun bat nahi nuen. Baina konturatu naiz atal guzti hauek egin ondoren, galderak asko direla eta erantzunak ere anitzak izan daitezkela, eta ez dagoela erantzun bat ondo edo gaizki, milaka daudela eta gehienak balizkoak direla. Eta lekua badela zerbait eraikitzen doana eta oraindik aurkitu ez dena. Eta hausnarketa eta ikasketa hauek errepasatu ondoren, ariketa txiki bat planteatu nahi dizuet. Irudikatu dezagun 2040 urtea dela. 2040 jarri dut adibide moduan, zenbaki bikoitia gustatzen zaizkidalako, eta esan horrela urte ematen du 2040. Irudikatu jaialdi handi edo txiki bateko kartela ikusten dugula, emakume asko agertzen direla, 80 emakumea dela, eta ez digula harritzen, ez daudela kontatzen, ez daude begiratzen zenbat emakume dauden, zein diren emakumeak, taldeak diren, bakarlariak diren. Kartela bat ikusten dugu, emakume asko daude eta normala da. Edo musika eskola batean sartzen gara, umetxo bat ikusten dugu, neskato bat, eta bateria jo nahi duela aukeratzen du, eta inorri ez dio harritzen, normala da. Estudio batean sartzen zara, zure diskoa grabatu nahi duzulako, eta soinu mailean dagoen produktorea emakumea da. Imaginatu, kontzertu edo jaialdi baten ostean, egunkariei irakurtzen duzula, eta jada ez direla agertzen emakumeak ahots ederra edo soineko polita duten emakume moduan, baizik eta konpositore, sortzaile edo profesional moduan agertzen direla. Agian, 2040 urtean, ez dugu emakumeen presentziaz hitz egin beharko, ez dugu hori aldarrikatu beharko, ez dugu hori borrokatu beharko. Agian, espero dut horrela izatea. Espero dut 2040an, 2030an ere, berdintasuna ez izatea albiste zerbait negatiboagatik. Baina uste dut leku baten bilagin ostean badakigula, etorkizun hori ez dela bakarrik etorriko. Borrokak jarraitu behar duela eta gure lekua eraikitzen jarraitu behar dugula. Baina uste dut denboraldi honetan entzun ditugun emakumeek erakutsi diguten gauza bat izan dela, etorkizun hori hasi dela, etorkizun hori eraikitzen jada beraiek hasi direla. Holtza batean, entxe Googleatan, estudio barruetan, holtza behan, holtza goian berdin du, baina egia da denak daudela helburu horrekin, denek eraiki nahi dutela beraientzako hobeagoa izango den etorkizun bat, borrokatzen jarraituko dutela, naiz eta askok gaipat eguten nekatuta daudela, eskertzen dute ere belaunaldi berriak sartzea eta belaunaldi berri horiek borrokatzea, azkenean borroka denona delako eta ez bakarrik batzuena. Beraz, hasierako galdera erantzuna eta atal honen galdera erantzuna, aurkitu aldugu lekua. Ba ez guztiz, baina egia da eraikitzen gabiltzara leku hori. Eta esango nuke denboraldi honetan pasa diren 14 ahots berezi hauek erakutsi digutela, lekua ez dizula inork emango, lekua zuk eraiki behar duzula eta egunero egiten den zerbait dela. Benetan eskerrak eman nahi dizkiet hemendik pasa diren 14 emakumeei, Eiren Maia, Josune Freire, Ainhoa Vitoria, Alai, Eneritza Olestia, Ane Negeruela, Lider Nando, Sara Zozaia, Janire Arantzabe, Garaziz Naola, Eider Saez, Sara Zurza, Leire Leturia eta Maria Molategiri, eskerrik asko 14 emakume hauei lehenengo denboraldi honen parte izateagatik, baita kamaren atzean dauden Ikerne Bravo grafikoetan eta Lander Iruin ere produkzioan laguntzaile, mila esker zoi, baita mila esker naiz irratiare ere espazio hau emateagatik, eta eskerrik asko horratzean egontzareten guztiei. Eta noski, eskerrik asko ere, bai entzulei eta bai hau ikusten ari zareten guztiei ere, bide honetan, bide honen parte izateagatik. Argi utzi nahi dut, leku baten bila ez dela hemen amaitzen, urtarrilean itzuliko gara denboraldi berri batekin, indartsu itzuliko gara, errealitate gehiago ezagutzeko, Euskal Herriko musikaren industriako emakume gehiago ezagutzeko, beraien errealitateak, bizi dituzten oztopoak, egunero pairatzen dituzten gauzak,
hoiek ezagutu nahi ditugu, mikrofona hau mantendu nahi dugu ere, beraiek lasai eta babestxoko batean hitz egiteko, eta noski galdera gehiorekin ere etorriko gara, azkenean podcast hau galderetatik sortu zelako eta horrela jarraituko duelako. Ni Iraia Kanbra naiz, eta hau izan da leku baten bilaren lehenengo denboraldia. Urtarrian ikusiko dugu elkar.